Ze pena, aserren atorrela, jode. Beti bezala, ia beti bezala, baina oso aserre, oso aserre. Mira, gauza batzuk ezin ditut ulertu, bale? Osa, zen motatako boterea duzuela uste duzu, mendian, edo errepidetan, edo kaleetan, zaborra botatzen duzueno. Eske gero ahoa betetzen zaigu, ama lurra zaindu behar dugula, ez dakit biziklatu behar dugula, edo gutxigo kontsumitu behar dugula, errekurtsoak bukatzen ari zaizkigula, denborarekin batera. Baina ze erraz, hasten zaizkigun hauek guztiak, gure superbizitza erosoa eta kapritxosotik ateratzen gaituztenean. Begira, nik ere asko daukat, oraindik ikasteko, badakit, kontziente naiz. Baina eski badaude batzuk, planteatu ere egiten ez dutenak. Begira, guk etxetxo badaukagu, mendipuntan, fikan. Eta askotan, joaten gara gamizera paseoan, eta gehienetan, paseo hori egiten dugun bitartean, plastikozko poltsak hartzen ditugu, eta bidean aurkitzen dugun zaborra jasotzen goaz. Bai, ez da gurea, bai, badakit. Baina ez da ezer kostatzen, ez? Entretenituta goaz, eta bide batez umei eredu ematen diegula uste dugu. Baina egia da, aluzinatu ere egiten dugula. Lau izaten gera normalean, bakoitza gure poltsarekin. Eta gamizera iritsi orduko gure lau poltsak gorarte eukitzen ditugu zaborrez josita. Benetan. Begira, azkenengo aldian ere txikiak, kokoteraino, suposatzen dut, esan zidan, ama, eske ez dut ulertzen zergatik jaso behar dugun guk besteen botatzen duten zaborra. Eta arrazoi osoa dauka, zergatik. Zergatik jaso behar dugu guk. Baina egia da ere umeari erantzutea oso erresa dela, ez? Aber, kariño, ez dakit, ez dugu inorengatik egiten, guregatik egiten dugu, planeta zaindu behar delako, eta guztion ardura da, eta bla bla bla, bla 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 bla, eta bera, erantzun horrekin konformatu egiten da. Baina niri burutik pasatzen zaizkidan, pentsamendu guztiak, ze hostia pasatzen zaizue, benetan nazkagarriak zarete. Ez duzue eziketari jaso edo zer. Munduaren zilborra zaretela uste duzue. Bajakin niretzako munduaren zaborra zuek zaretela. Zuen lata, Kleenex eta toallitak eta tabako paketeak guk jasotzen ditugulako. Nere semeek jasotzen dituzte. Eta neri lotxa emango zidalako zuek nere semeak izatea. Begira, gure etxeko atzekaldean parketxo bat daukagu, ez? Eta beti egoten da jendez gainezka, arratsalde pasa juten dira, eta niri pila bat gustatzen zait. Jendea kalean ikustea, disfrutatzen ikustea. Baina parketik alde egiten dutenean, ezin duzu imaginatu, nola geratzen den guztia. Bilboko udalak brigada berezi bat jarri behar du, Bilboko parkeak garbitzeko. Jendeak, haien latak, haien botillak, haien patata paketeak bertan uzten dituztelako. Zergatik? Munduaren zilborra direla uste dutelako. Eta okerrena dakizu zer den, olako gauzak egitera ohituta dagoen jendea, ez duela erremediorik. Eta haien diskurtso engainosoarekin, jende pila bat eramaten dutela haien terrenora. Ez, nik ordaintzen ditut nire zergak, garbitu dezatela. Edo aizu, eske nik sortzen ditut lanpostuak ere gauza hauek egiten, begira, gezurra. Gezurra, dena da gezurra. Ara eredu simple bat. Madrilen lagun bat daukat, ez? Halako gauzak egiten pasa dituela azkenengo urteak, ez dakizen bat urte. Zaborra botatzen eta leku guztietatik banatzen. Egun osoan. Honek, askatasunaz hitz egiten pasatzen du egun osoa ere. Eta gero, ordea, adibidez ez zitzaion bat ere gustatu sexu bereko pertsonen arteko ezkontzak onartu zirenean, ez? Edo abortuaren legea ere ez zitzaion bat ere gustatu. Eutanasiarekin ez dago ados. Eskola publikoak ez zaizkio gustatzen. Eta etorkinak ere ez zaizkio gustatzen. Orduan, nik flipatu egiten dut, askatasunaz ari denean, ez dut oso ondo ulertzen zertaz ari den, zehazki. Begira, nien naiz sekula nire lagun honekin ados jarriko. Sekula. Baina argi daukadan gauza bada, bere pentsatzeko modua, eta nerearen artean, zerbait aukeratu behar badut, beti askatasuna izango da. Eta horregatik uste dut garrantzitsua dela, gure semeak errespetuan ezitzea, haien askatasuna bukatzen delako bestearena azten den puntu hortan.
Eta hori egiten ez dugun bitartean, nire laguna bezalako jende nazkagarriz kutsatzen jarraituko dugulako mundua. Eskerrik asko.